esango da, nik egiten dut mezu bat, eta zuek kopiatzen duzu. Begira, oso horreza da. Ben ikusita, horreza da. Oin, txalo, zuek. Txalo, salto, zuek. Oin, salto. Izter, txalo. Izter, paparre, txalo. Paparre, salto. Izter, paparre, txalo. Salto, stop. Oh yeah. Paparre, txalo. Oh yeah. Papar, txalo. Papar, izter, txalo. Izter, papar. Papar, izter, txalo. Salto, stop. Txalo, stop. Etxean gaude, baina ez gara kexatzen. Horrela tokatu zaigu, eta indarratxu gaude. Txalo, salto, txalo. Txalo, stop. Gora goaz. Bera orain. Indartxu gaude. Denetarako prest. Beste bat! Ixuak bidarita, beste bat! Oso, orain ingo dugu... Txika, bum! Ni bezala, Beraz? Txika, bum! Txika, bum, banana! Txika, bum! Txika, bum, banana! Txika, bum! Chicote! Txika, bum, banana! Txika, bum! Txika, bum, banana! Txika, bum! Chicote! Chica, boom, banana. Chica, boom. Chica, boom, banana. Chica, boom. Chicote. Orain, eskatuko diogu gurasoei bi palillo, adibidez, txinatarrean erabiltzen ditugun halako bi palillo, edo bi baketa, edo bi rotulagailu, edo bi goiara, edo bi sardexka, perkutitzeko, soinua egiteko. Begira, kantua ditzen da mazu, eta mazu entzuten dugun bakoitzean, jo bat dugu gure instrumentuarekin. Eta entzungo duzuena da kantu brasilar bat. O meu coração, isto se acaba. O meu coração, a palavra cantada. Assim.
Atzera. Mazu, mazu, mazu. Mazu, mazu. Mazu, mazu, mazu. Mazu, mazu. Eu tenho um companheiro. Mazu, mazu, mazu. Mazu, mazu. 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 Eu tenho um companheiro. Mazu, mazu, mazu. Mazu, mazu. Mazu, mazu, mazu. Oso ondo. Eta orain hartuko dugu. Denok daukagu etxean. Zapitxo bat, bai? Eta zapiarekin mingo dugu dantza. Nola mugitzen duzu zapia? A ver. Gora bera. Alde batetik bestera. Borobilak egiten. Paracaidasaren antzera. Entzun? Eta lagundu mingalarekin. Berriz. Vuelta oso orain. Berriz. Vuelta oso orain. Estilo. Fuerte disco. Fuerte disco tambora. Ready. Gora zapia. Yes. And the puntatik. Arigato. Eta bukatzeko, prestatu dizuet abesti bat, Euskal Herriko ume guztiengan pentsatzen, egun hauei buruzko kantu bat da, eta saiatuko gara, entzuten ari garen bitartean, marrazki bat egiten. Jarraituko dugu erritmoa, eta erritmo hori nolabait marraztu egingo dugu. Begira. Kantuari deitzu diot Koronaplost, bai? Ira gustatu jatzuen Koronaplost hau. Sarrera. Gazten gara. Egun hauetan etxean daude, baina
maztu jokalegin, pastelak prestatu dantatu guztora mazkatu, argantzat delikaziko sineta bat egin, origami alandu eta itxia trebatu. Abestu